Gogoratu, kultur etxearen proiektu edo ekipamiento berri hau, nolabait gure erromo aretako sare, elkarten sareari erantzun egokia emateko diseinatua dagola, baina ez bakarrik hori, auzokidei orokorrean ere kultur eta sozial esparro horretan erantzun egokia emateko ekipamentu bat dela, hor badagola egongo dela biblioteka bat, egongo dela lokalak entzaiatzeko, abez batzak, dantzataldeak eta bar, egongo dela ere bertara bideratu edo trasladatu ingo delako euskaltegia, gazteleku bertan egongo dela,